ikasleak ez ditugu aspaldian alkarrekin ikusi, eta horretarako aukera paregabea izango dugu gaurkoan. Irrikitan gaude eta ikusi eta entzuteko. Bikote bat, oraingo honetan be, kasu honetan, bi aizta behazeindar izango ditugu gurekin, Josune eta Itziber Otegi. Esan bezala, aspaldian jendaurrean alkarrekin ikusi ez baditugu be, gaurkoan gogotzu datozenak. Josunek, Juan Tapia eta Koldo Iparragirrerekin ikasi eban soinua joten, eta Itziberrek berriz, Juan Tapiarekin ikasi eban panderoa. Txapelketetan alkarrekin ibiliak dira, ETB-ko txapelketan edotazian urin, eta erromeri asko egindakoak dira baita ere oin urte batzuk. Goierriko hitzak argiteratu ban diskoan beha besti bat grabau ben, eta, bueno, aipatzeko adana da, Josune plazan 2001 ikusi gendula azkenengoz, eta jaialdi ontarako, barriro soinua harturik datorrela, aizparekin batera. Bueno, bazkara gehiago luzateko, aurrera ba, Josune eta Itziber Otegi. Bueno, lehenbizi atxalde hon da eskarrik asko ba, aguantolatzen jardundien talde handi horri. Ba, bueno, urte batzuk badielako eta aitzaki hau izan ez pasan, igual ez ginelako inok ez daki, baina behintzat olako jaialdi baten ez ginen ateako. Eta kantu hauek bereziki eskenean ezkiot, hor nunbait jenengo die bi sorgintxo, ba, guen saiatzen nahi jugan azken hilabete honetan gure juezak izan dienak, eta a ber, zesatu guen horiek. Querida.